Gau ondizuela zesta zaleok zer modu zarete. Gernikan gara, gaur ere Winter Series Eusko Label neguko lehiaketako beste partida batekin. Partida erra daukagu benetan. Alde batetik, orain astebi jokatu zuen bikotea, Erkiaga eta Ibarluzea. Bestetik berriz, estraineko aldiz agertuko dena. Alde batetik, aurreko kuadroetan. Jokin Arbe, Izkartzaina berriz, Mikel, Mantzi Isidor, Mantzi izango du. Eta gurekin dugu, gure adituetako bat, Antxon Alberdi, gabon Antxon. Gabon Xavier. Bueno, partida, bigarren partida dute lehendabizikoa larri irabazi eta gero batzuek, eta besteek berriz, estreinakoa favorito, Erkiaga eta Ibarluzea. Bai, teorisek nik uste hori dinola, Aritz eta Ibarluzea die favorito, Aritzek erakutzi ban maila oso nien dauela, partidu estu irabaziaren partidu garrantzitsu bat irabazi ben multzo burugatzeko asmo horretan, eta gero ordeuk Jokin eta Mikel, papel txukun bat eitzeko aukeri daukien, eta aurkarizek ez dugu ipini. Ane Murua Mendiaraz, gabon zuri ere. Gabon bikote, gabon ikusentzuleak. Bueno, gaur ere, ohikoa, beste betekada bat, aspalditxo sarrera guztiak salduta, datorren astelenekoak ere salduta daude, eta hon martxa ez dino behan doa. Aurki honek albiste izateari utziko dio eta seinale bikaina izango litzateke, ez da? Bai horixe. Eta gaur beste albiste bat ere badaukagu, datorren asteko partidari eragingo diona hain justu. Bai, Jan Olarran ez da errekuperatuko datorren asterako min hartuta dago eta Kosme Agirrek hartuko du bere tokia, baina gu luzatzea baina hobe izango da berak bidalitako bideoa entzutea. Kaixo deneri, os he hecho esta pequeña video para darle noticias. No podría jugar el 27 en Guernica, el primer partido del campeonato. Estoy actualmente en un centro en Cabroto, donde trabajo todos los días de las 8 hasta las 6 de la tarde. Sigo un programa de rehabilitación y con preparación física y fisioterapia y todas esas cosas, y como soy interno no puedo salir antes la fecha. La fecha de fin es el 28 de noviembre, por eso no podré estar en Guernica el lunes 27, pero deseo mucho ánimo y una victoria a Julen, que jugará una grande pareja contra Iñaki y Leike, y yo que quedo aquí y sigo trabajando mucho todos los días y para llegar a tope y el más en forma posible para jugar el 11 de diciembre contra Goitia y Basque. Y eso es, espero que todo va a salir bien para nuestra pareja y yo os veo el 11 de diciembre y llegaré a tope. Pues un abrazo a todos, agur. Besarkada bat bai eta eskerrik asko mezuagatik, Jan, datorren astelenean ez da beraz prest izango, baina datorren hilaren abenduaren 11an jokatu beharreko hurrengo jardunaldirako hemen izatea espero du, hemen izango da Untsalaz. Gaurko hau, 4. jardunaldia, txapelketak pixkanaka aurrerantza doa. Azaroak 20 ditu gaur, Gernikako neguko lehiaketako 3. edizioaren 4. jardunaldiko partida jokatuko dute. Oraintxe bertan aurkezten ari diren 4 pilotariek. Aritz, Erkiaga,
Bizkartzaina Jon Ibarluzea markinarra. Dengoan eroso ibili zen hasieran sufritu zuen gero. Baina partida irabaztea lortu zuten eta hori zen helburu nagusia. Eta hemen duzue gurekin esatari lanetan ere aritutakoa, iazko neguko lehiaketan aritu zen esate baterako, aurten berriz kantxan. Eta bizkartzaina hause du Mikel Mantzi-Sidor Mantzi mutrikuarra elkarrekin irabazi dute Arbek eta Mantzi aurtengo Proam lehiaketa, atariko lehiaketa. Eta horri esker, aurten hemen dira. 8 bikoteen artean, 7 hautatuak eta 8garrena. Eraien merituz, beste ez da meriturik gabea noski. Gorriz, Gerriko Gorriz, baina kamiseta arroxeaz jokatuko dutenak. Arbe eta Mantzi esan dute, baina ez, Gorri ikusi dugu, beraz, Gerriko hori, Erkiagarena eta Ibarluzearena da, eta prestira gaurkoari aurre egiteko. Atzia esan, Oparidar bat, txapelketarik preziatuena jokatzea, Mikelekin jokatziaz oso gustora. Beti goguak inez jokatzeko, eta aurten lana ene bai rebiatan txapelketa sartzeko, eta oso pozik. Txapelketa disfrutatzea gatoz, gauza gondortuz maia pozik, eta bestela bai ikasteko ere balixoko, nik uste. Partida arriskutsua alda izan, gure jokua eta elkarrekin ondo konpenetratuta pareja arriskutsu bat aldeuen. Gustot erabaki honak hartu lehen bizi, eta gero komunikazio aldetik ondo ibili ez. Nik uste gure punto fuerte bat jokin sakian sartzea eta aurreko kuadroetan errematatzen saiatzen izango gala. Bueno, nik ustot bikote solido bat osatzen dabela. Peloteoan guk ondo moldatzen baina eurake bai, eta azkenean hor tantua landun beharko, baina nik uste aurreko kuadroetan egongo gala errauzia. Aukera polita zalantzarik gabe Arberentzat eta Mantzirentzat, eta bestetik lehenbiziko partida irabazirik Erkiaga eta Ibarluzea. Oso gustora, asko lagundu uste, idea partidu hasieratik idea klaru marka uste, zemigen duen. Eta gero, berak gaur tanto pio bat itxu, demostrazio bat emon dau, eta eskerrako herri irabazi gu azkenin. Solo! Ez dauke akatzik, aurrin emoten batzezu Johaneri bai indartu bat edo bajonazo bategaz mine itxetzu, atzien ez da gutzunerik. Jakin du, bai ule errebotien egongo dala akatzen bat, eta hortzi aprobetxo dugu. Arbe, klaru da, rematatzera etorriko dala, orduan peloti kendumiko zego arbeian batez be aurreko kuadruetan. Eta Mantziri aldanik eta geixen kastigo, naiz eta berabe maila altuko pelotari zean eta gutazko ez da bezaneko. Arbe Mantzi oso goz etorriko diz, jokinen ipentzat sakera begeixa sartuko dela, geixa arrezgauko dau, Mantzi balute dominetan ipitzen dau, eta orduan badaki oso dela. Eta partida astera doa, Erkiagaren sakearekin hasiko da. Amarrean jagia, Erki gurutzatu du. Mantzi errebesez. Libre.
Aire hor. 13tik Ibar Luzea. Oi! Venga. Ondo Mikel. Sartu. Berri. Aire! Ondo sartua. Aire! Mucho! Pilota zaila. Arberen lehenbiziko hori. Berri. Abixok! Oi! Alta! Hemen ere ongi sartu du eta bederatzi eta laurdenetik atzera. Venga! Libre. Aire! Aire! Venga! Jokin Arbe. Aire libre. Barru! Erkiagaren errebotea barrura. Eta erabat baztertu zaio Mantziri. Misteriori gabeko pilota izango zuela ematen zuen, baina zeharo baztertu. Bai, hor, Aritzek pelotie berak baztertu indau, ez? Jokin airera jungo salakuen eskerormi jo da, baina gero barrido boti emonda ero, barrido eskerormera sartuako Mantziri eta ezin izen dau sartu. Bat eta Arberen aukera. Erremate kaskarra izan da oso. Zabalera. Engainatu ez du egin, eta gainera oso arro utzia, eta gero Erkiagak zuzenean Zabalera, 2 eta Bai, eta penie da ez, Jokinek nipestot gaur inbidaren joku hori dala, sakera asko sartu eta sakerreztuen Aritzei mieitzen alegin du, eta penie da lehengo aukeran olako ejekuzio txarrain izeti, ez? Horrek ez dute konfiantzarako lagunduko, eta gero ikusi dago, ez? Ez padago azertetan, Aritzek gero ez dutela parkatuko, eta eneuken nahi urrengo aukeretan horrek Jokin pizkatko ibitzi, ez? Nik ez dut gaur baliente jokatu bidabela, eta horrek aziertu goize dauken hemendik aurrera. Bixok! Gora! Errebeskada indartsua, baina kontroli gabea. 3 eta Eta hasiera kaskarra, Xavier, pikote naranjiantzat. Gaurko partiduek bierreztaben ingrediente bakarra hori da. Berez, bikote errozie nagusi da, batez beba, Aritzek diferentziezkoa marketen da belako, eta partidu hasieri gainera erretz guten bajakue, honek partidu amaierara bide arriskutsu izeleik. Oraingoan ere ez du bat ere asmatu Arbek, baina Erkiagak ere ez du oparia estimatu, 1 eta 3. Ez, eta gero, errematen nahiko kaskarra indau baina, ez dakite abiaduri emota jonda piparet horri eta oso bera jugako. Eta txokoan uzten saiatutako horietan, zeinen traketsi den Jokin, Bai, batez be oso altuk izan dira, ez? Hemen egixe da zaki 10 eta laurdenetik ateten dela, nahiko aurreratute da. Aurrien sakerreztuen peloti hartu zunien, aurrelari zeia 7-8 kuadrure urratu gatzu, eta dejadi botati ebesta hain seguru ez, pelota peba, bueno, euren barretasunien motelak egonaren nahiko bizitze die, frontoian dimensioie gaitxik, orduan askotan bilatzen da bena da hor, txokure bota eta aurrelari ze, baina atzeraua hiltzi de pelota hori. Hautaketan Jokin eta Mikel. Albezu nastau, Albezu nastau kostaba nastau, Jokin, guazen ba. Ajo, Alduzunean nastu, alegia ez dadila lehenbiziko bi erremate kaskar horiengatik beldurtu. Hostia! Ibar Luzearen errebeskada hori. Ezker Ormarantz, baina sartzeko pilota zuen Mantzik. Eta galtzaile hasi dira. Bai, pelota hori nik ez dute eruteko moduko esala, eta hoxe, esatu zunez, galtzaile hasi die, errestasun asko moten, ja lehen teorikoki bintzen nagusi dane bikote bat dit, hau, albaita harinen buelti moten espotzie, partiduen luzien jau jaku eurei. Bixok, Oi! Ibar Luzea, eskuinez.
Eta Mantzik ezin hori ere sartu. Pilotaka da ona izan. Baina aurrera. Cosme Agirre Gabon. Eixo. Cosme datorren astean protagonista izango zaitugu. Bai, emateu haien aukera izango dela, naizta Zumaian galduta, baina bueno, olara nahi min hartuta gan, surte txarrez zuretako, baina bueno, aprobetxetut, Markoet. Aukera polit bat da. Bai, batez demostratzeko eta disfrutatzeko ere, bai. Urduritasunik sortzen aldu horrek. Urduritasun baino gehiago asko askat, gaina inekin kontra dela eta beti motivazio gehiago. Esketan! Hori esatera nikoan, aurkari gogorrak egokitu zaizkizuela. Bai, nire uste zuen nadia, nire uste favoritok irabazteko. Bueno, baina kantxara dana ematera aterako zarete. Bai, hori beti, nire bazta jata behar da beti. Eskerrik asko, Cosme. Bai, zuri. Zorteon. Eskerrik asko. Beno, gaur hemen jokatzen ari den bikoteetako bat, Arbek eta Mantzik osatutakoa izan zen Pro-Am atariko lehiaketa hartan irabazle, eta galtzaileetako bat, aurrelari galtzailea izan zen Cosme Agirre, Zumaian jokatutako final hartan. Lehen da biziko ordezkapena egin behar izan dutenean, finalura galdu zuen pilotarietako baten gana jo dute, eta datorren astean, Olaranen ordez, beraz, Cosme Agirre, Del Rio, Julen Del Rio, Gasteiztar atzelari indartsua bizkartzain duelarik, eta aurreko kuadroetan Zumaiarren arteko norgehiagoka izango dugu, Goikoetxea eta Lekerikaren aurka jokatzeko aukera izango dute, eta pentsa, zer nolako aukera hori Cosmerentzat. Bai, hori da, nik badakit eurek Zumaizen ensaia eta askotan itxen dabela Alkarraz, eta seguruna ilusio berezi zeitxotela, Wintersien jokatzie, Gerniken jokatzie, eta hori dana kontu nekutxe, baina gainera Iñakin kontra jokatzie, seguru ilusio berezi zeitxotela, eta haberre suerti dauken da bintzet partido hon batek urtetotzen. Dale, Jokin! Jokin Arbek azken tantoko errematean asmatu du, tanto dotore egin du, berriz ere agintzen Erkiaga eta Mantzi, ondo moztutakoa. Jokinek ezer egiterik ez, eta Mantzik ezin saskian harrapatu. 7 eta 2 aurretik dira, eta denbora gutxian lortu dute gainera. Alde hau. 7 minutu terdi besterik ez, oso pilotaka da gutxi, 37. Bederatzi tanto jokatuta. Bai, eta erraztasun asko moten. Mantzik 3 pelota nahiko argi galdutxu, Jokin be 3-4 biderzak erreztuen sartzi lortu dau, baina bakarrik tanto bat egin dau, eta horrek die batez beurek aprobitxau itxuen aukerak, ez? Jokinek horra hurrin hartzen da benin, ezin dau parkatu, bestelan oso gatxengoak hemen irabaztie. Segi! Sokora berriz ere, baina oraingoan ere ez du asmatu. Errebote Arberentzat. Erkiaga. Hormabikoa bikaina. 8 eta 2 gustura erraz eroso diardu Erkiagak. Partida irabazteko favorito ziren noski Erkiaga eta Ibarluzea, eta txapelketa irabazteko hautagaien artean ere sartu beharrekoa da noski beti Erkiaga tartean delarik, baina inork nahi baino errazago doaz gauzak. Bai, eta batez be, bikote laranji ez dauelako euren maile emoten, ez? Azkenien, zuke galdu zeinke partidue, aurkaritxek eitza izen dielako, eta teorikoki holan diez ez, baina batez be eurek ez dabizelako itxura larrona emoten, eta nik ez dut hori dela penagarritze eta beroin atxeden auta ero berreskuratzen da ben. Ea zer dioten. Urtengo dago, tranquil. Venga, Nastau, mi aixegor, hor aurrian nastau. Aldau! Bai, ni besto dor Mikelek ondo esatuztela ez, bost bider sartu da Jokin zakerrezture eta danetan barrure botaute. Aldatu, urrengoen zalantzi eukide izen, bat arrapeten botzue, pipar eta bota bintzet edo zabaleku zuzenien, zozer diferentie, baritzek ero zalantzi inda oinarte danetan barrure zuzen junda eta danak harrapa botzez. Sakeak 8, erreperak 2. Erkiagaren sakea. Eta... Aide! Boi! Sartzeko aukera asko izan. Boti emondotze horri Ibarluzeai.
Aurkari sepesta ikusi eta ez ebezien gatuko da, baina hor. Bueno, alere, tantoa Arberentzat eta Mantzirentzat behar bada tantoaren bukaerara. Karote, erabakiko zuten? Ez, seguramente ez ben ikusiko eurepez. Ibarruze oso atzien egon da, Mantzia pizkate aurrerutze bidien bebai, ez egiselako hortik Ibarruzeak oso atzera ez bala botako, eta nik ustot gehiago ondala aurra begiratzera baino, eta ez bela ikusiko, baina, bueno, tanto euren alde jauzi da eta gaitzerdi. 3-8. Luzegi. Lehen bizikoa. Venga, Aritze, topo, Venga. Amar eta laurdenean. Bote, ondo gurutzatua. Aire! Ez! Mantzik ezin. Eta erraztasun ondia ematen ari dira, ez dugu pilote horik ikusi? Ez, oso pelotakadak itxi, oso harin tantu egaltzen, bat ez be Mantzi, atzeko kuadrutan, ez dakit pelotakada asko ez ditxu bota izeko, eta jan lau edo bost galduteko badari, ez. Hane, nor duzu ondoan? Lagun berri bat egin dutenen armaietan, Xavier, Odei Gabon. Hola. Nor animatzera etorri zara gaur? Mikel Mantzi. Eta zergatik Mantzi? Zeban ere herrikoa da eta honena da. Eta berarekin entrenatzen aldezu? Ez. Eta zer gustatzen zaizu? Zer egiten du ondo? Ondo jokatzeu eta pelota asko hartzeu eta ondo jokatzeu. Odei, eta kamiseta ere hori norena da? Mikel Mantzina. Ea atzean ze izen jartzen duen? Oso polita, Odei? Bai. Utziko aldi dazu? Bai. Bai? Ez. Ez ditutziko. Eskerrik asko, Odei. Segi gozatzen, animatu, Bai, agur. Aide! Torri! Mantziren jarraitzaileak. Badu zerbaiten beharra, mutrikuarrak. Aide! Eta tanto honen bukaeran erakutsiko dizuegu datu argigarri bat. Orain pilota zaila sartu du. Ibar luzea. Aire! Oi! Venga, punta. Altau. Aire! Ez! Venga. Gonpalaster Rongi. Dale! Corre! Erkiaga, barrura. Lasai. Venga, lekure gero. Zazpi terditik. Ez du bat ere arrotu, eta orain komeriak. Jota zaila sartu du alere. Erkiaga, aire. Txokora. Gero, barruran zabiatu denean, gainera aritzekin egin du Tupus. Arbek. Eta 11. tantoa favoritoentzat. Eta aipatu nahi nizuen datua. Azken tantoa izan da orain arteko piloteatuena, ala eta guztiz 74 pilotakada besterik ez orotara, eta 14 tanto jokatuta, Mantzik 13 pilotakada. Bai, eta tanto honetan okorrezpana bosto zei bota otxu, horrek izan nahi dago, ez? Tanto honen aurretik 7 pilotakada besterik ez. Hori da, orduen, joder, lehenengo 13 tantoen 7 pilotakada bota otxu buena, orduen, horrek asko esaten dago, ez, zelako errestasunek emoten da bizen, baina, bueno, aurreko azken tanto hau. Pelote hau indabe, pelota gatxak sartu dabez, eta ber, pizkat, zeta maiera honetan, konfizantza pizkat hartzen da eta bigarren zetera begire indarrak hartu eta beste eraginkortasun batekin urten. Zer nahi zuena, aldatik gau? Lehenko euren hartuko bigun? Bale. Bai. Pilota, aldatze erabaki dute. Lehenko zeuena? Eta entzun duzue. Ikele? Erkiagaren eta Ibar luzearen aurreko pilota. Egari! Ongi gurutzatua, ongi kendua. Aire! Oi! Mantzi. Aire! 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 Arbe. Aruan!
Barrura, eta oraingo hau bai. Arberen errematerik onena izan dau. Zabalera bidean jarri du Erkiaga, eta Ibarluzearen gandik oso urrun jarri du pilota. Bai, hor, Ibarluzean pelotaka horrek esker hormi hartu dau, angulu harrapo dau, Jokinek kantxa erdixen hartu dau, eta hortik fronto oso eukidau tanto itxeko ez, Aritzek derrigor Zabalera jumbi dau, eta Ibarluzeak ezin dau kantxa oso ekubridu, eta erremate honain dau Jokinek txokora. Bukatu beharrekoa zuen, eta ongi bukatu du. Sakea luze. Adie! Xok, aire! Aire! Hartu! Pre! Ibarluzea. Aire! Oi! Ondo Jokin, altao! Jon, ezin erreboterako utzi dute, Jaso. Ispastertarrak, Arbe. Ongi atzelari Markinarra. Hemen beste Markinarra. Atzelari Jokinek ongi. Aritzek. Arro, Jaso. Errebesez. Jokin, Barrura, ez du engainatu. Mantzi. Pasatutako pilota zuen, baina ongi moldatu da Jokin. Aire! Anoi! Mantzi. Torri! Aire! Erkiaga katzera. Egatura! Aire, Aritz! Esan! Libre! Eta! Mantzi. Ondo Ibarluzea. Elkarri bizkarra erakutsi nahirik. Pilotaka da indartsu Amantziren hori, errebotea. Aritzentzat, Jokinek atzera. Orain arteko tantorik piloteatuena jokatzen ari dira. Arbe! Antxe zegoen tantoa. Tanto gogorraren ondoren oso atzean geratua zen Ibarluzea. Eta Zabalera bidean jarri du Erkiaga. Tanto antxe zegoen, baina txapapera alde egin dio. Bai, hori da, ez, horre. Aritzek Zabalera juteko erabaki sartu dugu, bate edo beste inbiban, leku biztan ezin dugu egon, eta hor Jokinek nipestot ondo ikusi dagoela, tanto barun egoela, baina suabiai bota dugu, eta txapapera joako, eta peniez, bintzet tantu egia lehiatzen dabiz, eurek ikusten da pelotak atxak sartzen, ja, lasaitxu die, eta berre, tantu bukatzien horre konfizantza hori lortzen badabe, ba, nipestote, bigarren setien gerra gehixen moteko aukerioko da, bela. Beste koloretxo bat hartzen ari da bintzat, partida. Utsarekin sekulako aldea lortu baitute, hasieran. Aire! Favoritoek. Aire! Aire! Arbe, zortzitik errebesez. Ondo Ibarluzea. Sale! Edaritz! Di! Zino! Barrura. Esan! Libre! Mikel! Erki. Sale! Goiko lauzaren bila. Paru! Aire! Aire, Jokin! Eskuinez. Eusi. Jokin zazpi terditik. Oi! Eusino? Venga. Mantzi. Aire! Venga! Aire! Atzerartek. Bueno, orain lan gehiago egin beharrean izaten ari da Ibarluzea. Jokin, Sokora. Errazeldu da. Mucho, Mikel. Haze pilota sartu duen. Baina gero gora alde egin dio. Iartarak iztain, Gabon. Beno, ostiralean jokatu zenuen, atzelari aritu zinen, ez da hori zure ohiko lekua, baina moldatu zinen ez da.
Bai, atzelarioa falta zen, hilarri zen, eta bueno, aurrean bezain eroso ez, baina oso ondo. Aritz ere ostiralean jokatuta dago, partida zinez gogorra gainera basket min hartu eta gero, baina etzaio min zantzurik edo nekatu zantzurik ageri. Ez, partida ikusgarra iralaztu zuen, baina gaur ere ikusten ari da bera nagusi dela eta markagailuan ere erakusten dela. 13 eta 5 lehen zeta nahiko bideratuta daukatez. Bai, azkenean bera da biragintzen, eta urdinak ez badira jokoan sartzen, horrela jarraituko du partida osoa. Eskerrik asko, Iar. Bai, zuri. Segi gozatzen. Iar, Arakistain. Pega! Zestalari Sopeloztarra. Lengo ostira larratxean Bilboko Deportibo pilotelekuan jokatu zuen Barrentxearekin. Txok! Aire! Naroa Merino eta Frida Watkinsen aurka. Eta Txok, aire! azken hauentzat izan zen garaipena. Ormabikoa ikusgarria abiadurarekin eta sarean erki sartua. Bai, hor, angulo oso ondo harrapatu dago eta konfiantza pixkat hartzen daben, ez? Ni bestot bipareta botatzen daben bigarrena izan dela, aurrekoen txapie jo dau, bueno, oinguen tantu itxi lortu dau, da horre aritz gehiago mobitzi lortzen daben, eta ero txokuen be zulo handi xau etopeten daben, ze txokuen estabil tantu ebilatzen. Dotorea izan da benetan oso aurrean egin du botea pilota horrek. Urrundik ikusi behar izan du Erkiagak. Sake ona. Aire! Oi! Mantzi. Aire! Ja, partidan sartuta Mutrikuarra. Kosta zaio baina. Altzau. Pega! Barru, gara! Pumpa goran ezin. Baina Erkiagaren izan den erituan. Bai, hor errebote oso ona bota baritzek, abiadura, botie emonen hainotze eta erinera baztertu inda, ez da, nipestot hor Mikel gero berabe konturetu dela hor errebez eskumi ban, peloti esartzie askoz berretzago izango zen errebez eskumiaz barik, gorputzan posturia gaitxik. Venga! 14 eta 6. Torri pixkat! Luze, baina barruan. Bale, zabaldu! Pre! Errebotea, Erkiagak. Barrura. Hor da Mantzi. Atzera. Dale! Venga, entzi! Bakarri Jokin! Eraman besterik ez. Jokin Arbe. Bote handia egin arazi Zubira, baina ez du pasatzerik lortu. Hor igual, boti emontutzen Mikeli. Aire! Entzun linda ikusi baino gisa. Erki jarritakoa, ezker orman. 15 eta 6, askoz gehiago izan dira Erkiaga eta Ibar Luzea. Lehen da biziko joko honetan oso eroso ikusi ditugu, hasiera benetan kaskarra izan dute. Arbek eta Mantzik, Arbe batere asmatu gabe eta Mantzik altzaile aurrera, ane. Aritz, lehen zetean eroso aritu zarete. Bueno, zaki asko sartzen da, baina, bueno, Gernikan gatsa zeitxik tanto itxie, orduan horrek asko hartu batzen. Oin, bai, azela hasten dugu, azkenengo zatixe, hori biliga bakotxa tanto da besti bat, eta bai, ondo hasten garen.
Prest. Eta haren lekuan, Kosme Agirre Zumaiarrak jokatuko du datorren astelean. Arberen sakea. Erkiaga sartu eta Ormabiko dotorea. Bai, hor. Perfecto botado, abiadura askokin, angulo askokin, eta, oine Jokinek bardin itxuko aukeri deuken, bigarren zeta zera oso garrantzitsu izango da, partidu honen norabide ikusteko. Bigarren jokoa geratzen zaigu esan dut. Bigarrena bakarrik izango bagenu, seinale txarra, Jokinentzat eta Mikelentzat. Hau, nahita ez irabazi beharrekoa dute. Eta orain eutxi behar, bai. Esan! Aidean aldegin diete. Aire! Orain funtsezkoa da, lehenbiziko tantoetan eustea. Sale! Errebotea Jokinentzat. Bere burua lurrera bota eta Ormabikoa jotzen saiatu da. Zuzenean lurrera joan zaio. 2 eta huts. Ni pestot hor, Jokine pentsau dauela aritz airean bile zuzenien jungo zala, eta esan dago, aire berak aire hartzeko, bipareta botakotzet, eta tantu itxotzete, ni pestot hor, igual konservadoritxua jokatu ibala, erun, tantue luzetu, arriez gaute ikusi gu etxako zela gauzak aukera hona dukezen urtetan, da aukera gatsa dukenin urtetia ondio gatsa guzetan da normalien. Ibar Luze, amaikatik. Oi! Venga, Zurie. Vale. Sale, Aritz! Pilotaka da ona. Venga, Antzirena, errebotea. Erkiagak. Arbe, Erki. Kanpora. Eta kanpora, bai. Venga, beste bat da. Ezker Orma jo eta zuzenean kanporako bidea hartu du pilota horrek. Eta ez gauzek aldatzeko joerarik ote duten. Hauxe, Ez dakit, baina zeta zira hube nahiko kaskarra euren partetik, eta holan gauza padoiez partiduari namaitzuleik. Bixo, Boi! Beno, hemen erreboterako aukerarik ez dute izan, pilotari pasatzen utzi diote. Botea barruan, baina gero txapara joan da, beraz ezin erreboteatu eta oraintxe etorri zaigu. Beti bezain argi eta jator agurtzera Andoni Aretxabaleta. Jokin Arben kuadriako, Jokin Arbenen kuadriako hain justu ere, bai. Hemen txedaukago aldamenean, tantoa bukatzen denean, Xabier, Manitza eta gurekin izango dugu. Erki. Venga! Erkiagak saietxetik atzera ezin buruz gain pasa. Mantzi, ongi mutriko barra, Derki Ibar Luzea ere. Arbe Bila. Ormabikoa, ez da, sarean sartu, hau bai. Errazari da, zer dio Aretxabaletak? Andoni Aretxabaleta, Gabon. Gabon. Arberen kuadrillakoa eta Aritzen laguna gaur bihotza erdibituta? Bai, apurra, bai ez, bisek launek, Jokin gehitxuak, horreako duketeta. Eta, bueno, ez di oso ondo hasi hotza mar, azpaldi olako partiori joatu barik, eta, bueno, eskatu unguelti mototzen. Bigarrenean, esperantzarik balduzu, bigarren set honetan? Bai, hone joko pixkat hartzen da ben, ez da, erditik lehenengo zeta, erditik aurrera nahiko ondo, baina oin aritzek ez dugu parkatzen, eta ja, pixkat revoluzio bagazten da bezan Jokin zartzen. Andoni, zeu ere zestazalea zaitugu, ez da? Bai, beti, txikitatik guztu izate inde, bai, baina, bueno, esku zaharronekin hobeto biltzen ginen, da, eta hon bat disfrutaten, bai, eskuaz eta bai zestia. Basegi gozatzen, eskerrik Andoni. Bale, zuei. Zestaz jokatua bai, baina eskurako bidea hartu zuen, eta azkenean eskuko arazoengatik erretiratu behar izan zuen. Garaia baino lehen. Arbe oso ongi joan da pilota honen bila, eta lau kuadrotik ez du barkatu Ormabiko ederra 2 eta 4. Bai, eta berrez, konfizantza pixkat hartzen da, oin tantue Manzik ondo menderatu da, haritzeke rebotetik ezin Jokinik endu, eta ero Jokinek amaitzu. Hori jokue eitzi lortzen badabe, bueno, zetien gerri emoteko aukerak eukitu. Euria da, hori lehen lehatzea. Punpa goran. Errenditu saskian.
Errematerako aukera garbi-garbia zuen eta ez du barkatu. Venga, topa baire. Nahi okin, Osongi gurutzatu. Aire, boi! Ez! Barru! Mezure! Thank you. Nahi duzuna esan dio. Ibar Luzeak eta prest zegoen. Markinar gaztea. Libre! Hor ere, ederki errebesez. Boi! Eroritako pilota, Mantzi. Sale, Aritz! Venga, barru! Aire! Ez! Txula. Eta txula! Ongi etorriko zaio. Ongi etorriko zaionez. Hau da, Mutriko harrak egin duen lehen da biziko tantoa. Eta joko honetan galdutakorik ez du. Bai, hor, Manzi oso ondo, baina nipestot Ibar Luzeak berane akatxabe eukida bela ez, horre ainatzetik ezin dutze txula sartu, berago preste gomi bat da pelota hori aire sartu. Egindako bigarren nadu. Bestea ere atzean egina izan du, hau txula. Ezin izan dio, airerik kendu. Eskuinez. Sartu da. Erkiaga. Bai, eta Erkiaga eskubez sartzi ezak errezture esan nahi dau jokin ezaki ez tala pape behon nahi zen. Oso kantxar direutu esker horma asko jodau eta hor normalien aurrelarisok kostaua sartzi nahi izetugu eta eskumia sartzen baga da. Aurkarisek zaki oso kaskarrata da belako. Mikel, ba! Errestoan egin duen bigarren tantoa. Beste piditu Arbek. Hau luze ateratakoa. Boi! Vale! Hore! Venga! Barrura, Zubira. Jo behartu du Mantzi, baina eutsi Mutriko harrak. Aritz. Atzera. Aire! Sale! Erra. Eta bien tartera. Eman egin dio, bai. Itzain dira bate, Mantziri emonete hotzen pelotiek. Bai, Ez dakit errepikapenien ikuste ikok. Eskuinka da bizia jo du hemen, eta... Ez. Venga! 6. tantoa. Ongi kendua. Lehen da biziko jokoa baino aukera gutxiago ematen ari zaio. Horri! Aire sartzeko. Barrura. Boi! Mantzi. Zazpiterditik errebesez. Aire, boi! Ondo! Aire! El! Boi! Venga, bai! Dale! Venga, barru! Barrura Erkiagak. 11 Mantzi. Aire, Aritz! Esan! Aire! Erki. Aizune! Aire! Venga! Erkiaga berriz ere erasoan. Eta Ormabiko ikuskarria jo du. Bai, hor. Mantzik ezin dezen dago ezebein, pelotie buena eruten nahiko zeregin euki dau. Aritzei ezin izoten pelotik endu da, ero Aritzek ez dau parkatu. Orain horrengo partidan, orain bi aste jokatu zuten hartan, iparetaz 7 egin zituen Erkiagak. Gaur oraingoz 3 daramatza. Baina errestoan ere egin ditu beste bi. Bai, eta orduen gaurko aldien momentuz bintzet tanto askoz gehiago jokatu bezan, 3 set jokatu bezan, eta... Orotara 20 egindako izan zituen orduan, gaur 10 daramatza. Mantzi. Eutsi.
Aire! Atzera Arbe garrotu gabe. Zabalera nahi eta Ibar Luzeaga ze pilota sartu duen Jokinek. Zaila zemenetan eta orain berak. Atzera eta tanto. Zaila sartu du oso. Ibar Luzeak intentzio gaizto Zabalera jotako pilota hori. Etzen bat ere erraza sartzeko. Eta merezi bezalako eskuzartak jo dizkiote Gernikako jaialai pilotaleku zoragarri honetara bildutako zaleek. Bai, hor batez be altura oso txarrien gatuako Jokini pelota hori, ez botela ester ez bote korridora, hor gerri alturan, eta hor oso gatxa izaten da pelota hori sartzie. Baina, bueno, sartu dau, ondo gatu dau, eta ero berak Ibarluze atzetik pasau, eta tanto. Jokin Arbe. Horri! Aire! Oi! Aire! Aire! Erki, baina ez du sarean sartu, eta azkenean Aritzek berak bukatu. Aukera garbia izan du ba. Bai, oso aurrien, oso kantxerdi zen, eta ni besto ditu jundala bipareta botata, Aritz nora doien begitxu barik, Aritz zuzenien bertara junda, eta sartu, peloti ondo gatu, eta eroperak ametxu. Hemen Pesoa nahi bezala luzatzeko ere leku askori gabe geratu da, baina alere txapagaineko ona eta Jokinen amorrazioa. Bai, hor gainera, sariek be ez dago asko laguntzen, sare pigun egoneran hemen, Pesoa asko luzetzen mozu, zesta puntiek atitxu eta aberixi eitzeko aukera asko dauz, eta hor protegitzea daitzen dago, baina lan da guzti. Leku nahiko euki dau, angolu harrapau da tantitxeko. Ea zer dioten. Pase. Saca, muñequería. Bosme Agirreren animoak Jokinentzat. Ea bada. Gehiago estutzerik lortzen duten. Aritzen sakea. Pixo, Voy! Horri! Ega, Aritz! Erki Mantzi. Aire! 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 Horri! Libre! Amabitik mutriko barra. Voy! Venga! Barru, Aritz! Aire! Aire agindu dio Mantzik. Puta! Arberi pumpalaster sartzea beste erremediorik ez du izan, ez zuen erraza, eta ies egin dio, 9. Bai, eta pelota honekin Aritz batez berrotetik min asko itzen pelotia. Bizi ipini da, Mantzi dabil jokuan agindue eruten, txula zertetan ez da benien Aritzek eskatu itxote Ibarluzeari, eta ero, bera errebotetik min asko itzen, oinguen ikusi dugu modun. Venga, osatu, osatu. Pixok. Aire! Aire! Sartu! Eta bigarren joko honetan ere nagusi izaten ari da Erkiaga eta Ibarluzea. Bere lanean fin eta pilota bakarra galduta segitzen du. Bai, a ber, nik pentsetot bikotie bisen artien alde desenti dauela, ez bat ez be Aritzek marketan dabela alde hori, eta ero atzelari zen lanien be horrek eragin zuzena duk, ez da bardina Aritzekin jokatu edo Aritzen kontra jokatu. Orduen hor bai gaur aldean bize daula. Barrura.
Beste bat! Ei! Aurreratu eta larri baina eutsi mantzik. Luzatu galanta eman dio gorputzari. Errebotea. Jokinentzat. Barrura. Esketan. Askorik behartu. No! Sale! Erit! Maizure! Erkiaga. Jokoan. Eta tanto. 13 egindako Ispastertarrak. Nerea Ibarzabal, Gabon. Gabon. Nerea, lehenengo aldia alduzu hemen Gernikako jaialai pilotalekuan. Bai, bueno, partido ikusten behintzat, bai, igaz geratu ginen gogo handitxakin etortzeko, eta urtean esan dugu, bueno, sarrerak hartu, eta behintzat gaur dago esan Markin Jarbisek animeta etorri gabe. Zer edo nork animatu zaitu hona etortzera? Lagunen hartin, bueno, alkarri buru berotu goen zen, eta bide batez bai jokine jokatze banez, eta nahiko gertuko dugunez, eta Ibar Luzeape bai, bueno, hoxe, gaztelena pasetan. Zer iruditu zaizu? Ba oso politxe, oso, bueno, partidu ona ez dakit jokin sufritzen dagoen edo gaiz, baina, bueno, guztote maila oso ona da bizela emoten, eta gutzako posgarrixea Markina semeindar modun, ikusi zelan bizi berritxu dan kirolau Garriro Euskal Herrixen. Giroa ere partida nahi baina azkarra godoa behar bada, baina jendea bero dago, Armaian. Bai, hori da, giro oso ona, gainera musika eta guztia honoan esautzen formato, orduan bueno, merezi dago esautziek eta esautzia bai. Eskerrik asko Nerea. Zuei. Nerea Ibarzabal bertsolaria, noskian, Beste bat! Ega! Irudirik ez dugu ikusi eta izango zen noski. Bai, alaxe da, Xavier. Beno, Bizkaiko txapelketan, 3. finalerdia falta da, eta han izango da, Lemoan, hilaren 25ean, Nerea Ibarzabal. Heldu. Aire. Ixon! Iatu! Atzera Jokinek. Palaster. Ika Ibar Luzea. Aro! Aire Aritz! Aritz bila. Pilota zaila sartu eta atzera. Arbe. Errebesez. Kale! Arru! Hormabikoa. Eta tanto. Egin alak emetxe dugu bai, irudia. Nerea Ibarzabal bertsolariaren irudia. Eta hemen luzatu garanta eman dio Arbek gorputzari, baina ez da aski izan. Erkiagak lenguan 20 egindako izan zituen, esan dizuegun moduan gaur 20 egiteko tarterik ez du izango. Partida lehenago amaituko da. Dirudienez. Bai, hor, batez be, nik ez dute, jokoan fase honetan, diferentzia nabarmena daula errebotien. Aritz errebotetik min asko itzen, eta Jokinek aukeri eukida benien, ez dago aprobetxau. Orain honetan. Saietxetik atzera. Arbek. Ibar Luze asko behartu du eta honen arrapostuak gora joan da. Eta pilota berria ateratzera aldoaz. Bai, ni pentsetot, tantu gaitxi pentsau bida bela badazpadan, eta pelota bizitxaz Aritz errebotetik oso eroso dabil, eta pelota barrizaz zozeitzen daben. Ea, entzuten dugun, bi pilotarien arteko solasa. Ergasko. Venga. Berainua. Solo segundirik izan. Ez, nik ez dut argi ukira bela bizi, bintzat pelota barriz, ez? Pelota bizi horrekin ja, Aritz errebotetik min asko itzen dabil, da ber, Manzik pelota honekin Ibar Luze atzien euki aldaben eta aukerak sortu. Arkiagak. Erki Mantzi. Barrura, erraz. Baina beste alde batetik, Xavier, pelota barri zeatetik,
hau dauke, Aritze Izakiek entzen ez botzezu, bera ala, haunda, jabe. Berehala pasatu da agintzera, eta gaur ere erraz amaitzen ari da. Eta Erkiagak esan digu, lehen da biziko jokoa amaitu berritan hanek egindako elkarrizketan entrenamenduetan irabazi egin digute, edo irabazten ari zitzaizkigun, baina gaur nagusitasun erabatekoa erakusten ari dira. Hor, eskapadatxoa egin du Arbek. Behien. Arbe barik, txapelketa horretako beste dozein pelotari zen bazan, igual kaskuen edo mongo zen. Hor altura ezak meze diotzen. Ari zen ormabikoa eta zuzenean sarean. Balemiziko jokoan 6 tantorekin geratu dira Arbe eta Mantzi, eta ez dakit 6-rik egingo duten bigarren honetan. Ba, oin jokuinak zakerreztuen azmetan ez badau, akaso ez. Lehen da biziko partida orain astebi. Bi joko eta bat irabazi zuten. Erkiagak eta Ibarluzeak gaurkoa 2 eta huts irabaziko dute, eta horregia final erdietan sartuko ditu. Ba, ni pentsatzen dut zailkatute ja seguru, eta lehenengo postu ebe nahiko bideratutela da. Dale, asko! Pega! Eraman Erkiagak. Dale, Arit! Barrura. Bixok! Bat! Rei! Indarra hundian. Mutrikuarra. Erkiaga. Orain txokoan. Zer nolako tantoa jokatu duen, eta zer nolako erakustaldia egin duen gaur ere Ispastertarrak. Lehengoan 3 joko izan ziren eta 20 tanto egin zituen. Gaur ez dio 20 egiteko denborarik eman. 17 egindakorekin bukatu du partida, eta pentsa zer nolako sendotasuna erakutsi duen bikote arroxak. Erkiagak 17 egin, galdu 2 besterik ez, eta Ibarluzeak eginak 4 izan ditu laurakatzean, eta honek galdutako bakarra. Ba, ni pestot horrek erakusten dabela bai, zelako partidu erosu eukira ben, ez? Gaur aurkarisek ez da beure mai emon argita garbi, errestasun asko emon dabe, eta eurek galdu ez dituen Aritzek amaitxutxu, orduan ba, horre estadistiken arrazoia. Eta elkarrizketa setera igoko dira berehala irabazleak. Igogailuan ere harrapatuko ditugu. Eta aurrez estatistikek utzi dizkiguten datuak errepasatuko ditugu, baina aurrez ea zer dioten igogailuan irabazle biek. Kristalezko hormak ditu igogailu horrek, eta ikusi duzu, Ilotazaleek nolako eupadak egin dizkioten Ibarluzeari, eta jadanik hor dira elkarrizketa setean. Aurrera, ane. Bikote, lehenik eta behin zorionak bioi. Eskerrik asko. Azte erakustaldia Aritz, bata bestearen atzetik erakustaldiak ematen ari zara. Bueno, hemen frontein ez da erretza jokatzie. Dudan etorri gara, bai azelago partidu jokatuko dugun, baina, bueno, hasieratik harrik eukidu ideak. Zaki baluzeatana, hemen lehen sartzen modu zehitxik errematetik gatxada, eta hori izan dut jonei sortzire botaten badu nahiko edala. Jon,
jaun eta jabe izan zarete, hasi eta buka, gaur lasaiago gainera, ezta? Bai, gustora indeko partiduaz, hori da, hasieran ondo hasiga, mentaje hartu gu, eta gero lan segidugu, bai, bastante solido jokatzen. Aritz, entrenamenduetan laranjak gaientzen omen ziren, baina gaur arrexia nagusi. Bai, benetan, bien zaio egin dugu zeurekin, eta eurek gehiago izentiz. Oin bai gule hortatik entzaiutatik ikesi dugu, zer ez dugunen bier, non aldo gunen jugul minu deuren haulez izio topau, eta ondo urten dozku. Jon, ez naiz ni matematikatan oso abila egia esan, baina gaurkoak hanka erdia behintzat final erdian jartzen dizue. Bai, oin ikusin biko da beste partidutan ze paseten dan, baina, bueno, guia punto batzuk batuguz, Winter honen hasieran, orduan zain gatuko gai abestik zerando izan. Ba, eskerrik asko, bikote, jarraitu ezazue horrela, mi esker. Vale, eskerrik asko. Horri izango dira bai final erdietan gaurkoa gainera 2 eta 0 irabazirik, oraindik eta esango nuke emaitza. matematikoki, Xabier, oraindik kontuak egin behar ditut, baina ez daudela matematikoki sailkatuta, baina esango nuke. Zerbaiten faltan. Hori da, Hutsaren baina faltan. hori da. Erkiagak asko egin eta ia bat ere galdu ez. 17 egin eta 2 galdu. Berak erabakitako tantoetatik, batez besteko ikaragarri altua eta egindakoetan, 7 izan dira biparetaz eginak. Lehengoan beste 7 egin zituen. Dejadaz 3 egin dituenetatik 18. Atzean beste 3. Arbek berriz, eginak askoz ere gutxiago, galduak gehiago. 6 egin ditu Jokinek, 4 galdu. Errestoan egindako 2. Biak ere lehen jokokoak, atzean egindakoak ere 2. Biparetaz egindako 1. Atzelariek, Jon Ibarluzeak. 5 tanto erabaki ditu, 4 alde bakarra kontra, 80 alde. Laurak atzean egindakoak izan dira. Eta Mantzik, eginak 2, galduak 5. Bigarren jokoan, galdutakorik ez du izan, baina lehenbiziko jokoaren hasiera izan du oso kaskarra, orduan pilota asko galdu ditu. Eta gero bigarren jokoan ere azkarregi aldegin. Atzean egindako 1, Mantzik. Eta galtzaileak ere hortxe dira nerekin. Hementxe dauzkagu burumakur, Jokin gaur behar bada gauztak ez dira nahi bezala irten, ez da? Ez, klaru dago ez, gainetik basau gaitxue, eta bueno, olakutan zorizonak emon. Eta aurrera begire, zetan faiago egun ikusi, aztertu eta, hasieran esatuten modun galtzeko gitxi dauko eta ikesin biko da. Jokin, Mikel entzuten genuen lehen setaren hasieran nastu jokoan hasteko esaten, baina teoria erraza da, praktika zailtxeagoa, ez da? Bai, esatut, nik ideak, klaro ekarri gota zeltxetik, dauketen dana bota indot, ez da urten, baina, pentsagot, peloti hartzen eman bako txin aritzek, ziurgabetasun apur bat dukitxi, danak hartu ostez, eta berak amaitxu gainera, así que, urrengo baten. Mikel, gaur galdu egin duzue, baina promeko finalean ikusi genuen bikote honek zer nolako ahala duen. Bai, gaurko partioa promeko finalean zer ikusirik ez duki, gaur hasiera oso kaskarre mandeu, faio asko, aurrian ez dugu asmau, eta ez da izan gure joku maiaz. Baina oraindik ere badituzue aukerak, ez da? Bai, beste 2 partioa gatzea, gaurkoa aztu, aldana ikasi, eta hurrengo partioetan geure dana eman geu, aurra zailkatzeko. Ba, eskerrik asko, bikote, eta hurrengorako zorte hon, animo. Ba, eskerrik. Animo, Mikel. Eskerrik asko. Horrena irabazten, geratzen zaizkien 2 irabazten baldin behar dituzte, sailkatzeko aukera hundiak. Izango dituzte noski. Bai, ez dauki lan errezak, baina, bai, matematikak hori dinue. 2 joko eta huts irabazi dute Erkiagak eta Ibarluzeak, lehenbiziko jokoan 15 eta 6 nagusitu dira, bigarnean alde handiagoarekin 15 eta 5. Eta gure aburuz partidako tantorik onena, bigarren jokoko 4 eta 1 izan da. Onatx. Hementxe daukagu aldamenean, tantoa bukatzen denean, Xabier, Manitza eta gurekin izango dugu. Ega! Erkiagak saietxetik atzera ezin buruz gain pasa. Mantzi, ongi mutriko barra, Ederki Ibarluzea ere. Arbe bila. Ormabikoa, ez da, sarean sartu, hau bai.
Errazari da, zer dio Aretxabaletak? Andoni Aretxabaleta. Beno, ikusi duzue, asko izan dira erkiak egindako tanto onak eta horietako bat, hause Ormabikoari beste Ormabiko batekin erantzun dio, orotara biparetaz eginak 7 izan ditu erkiagak, sake restoan egindakoren bat ere erantzi beharko litzaieke. Eta honen beste zeldu gara gaurko emankizunaren amaierara, bueno, atzo eta gaur emandako partidak ez dira bete-betekoak izan, atzo lauterdiko finalean, nagusitasun ikaragarria erakutsi zuen favoritoak, Jokin Altunak, Pello Etxeberria bererik erakutsi gabe geratu zen, beste horren beste gertatu zaie gaur Arberi eta Mantziri, baina datorren asteburua bestelakoa izango da, seguru, bihar aurkeztuko dute binakako txapelketa nagusia eskupilotari dagokionez, eta ostiral gauean, Azkoitian jokatuko dute lehendabiziko partida. Ez dakigu zerikoteren artekoa, noski, zerikote jarri dituzten ere. Ez dakigu eta nola nahi ere, ederra izango da zalantzarik gabe. Eskerrik asko Antxon eta berriz arte. Zegoeri. Eskerrik asko Ane eta eskerrik asko bereziki zuei pilota zaleoi plazer bauzue, ostiral arratsera arte. Izan untxa! Gabon.